irudiagatik bakarrik... Nik uste, ari jatuko nukela nik, Txoni ideia dan bezala lotuko nuen igual ari. Neska, usango nuke. Ari. Batez ere begiradangatik eta poseangatik. Igual bere jazteko eragatikan. Ari iritzen zait txonina, ze gizartek dauken prototipoa txonina betetzen du. Ole! Pues cuerpazo, benetan, Ari, zuzara txonia. Toma. Bueno, bai, txoni. Dagat estilo. Oain bai, argazkioi, txoni ez. Txonifikatu entzea barkatu. Kaietana igual pasatzen Ba, nahi txonia nahi zela izan diaten ere izakerak. Ostras. Kirola, bueno, Mariak, dakalako gorputz landua. Abdominalak nabari zaizkio adibidez, eta besotan ere muskulak nabari zaizkio. Maria, eskala da itxeko itxura hauke. Bere fisikoa deportiba bezala da. Omel da kirolaria, arrazoia, ikuste zaio arpean itxuragatik argala daula, eta ezakitiangatik futbolaria dela. Bueno, a ver, egin ezan oso pertsona aktiba, naiz, eta nik gimnasioa eta naiz zola juten, baina nik dantzaitet, pole dance, twerk, osea... Nik bizia osoan kirola egin dut 3 urteetatik, judo egiten hasi nintzen 3 urteekin, baita eskiatzen, baina azkenean 18 urteekin lanean jarri nintzen, ja ez dut kirolik praktikatu. Omel, ikusi duzu zuetzara egun kirolaria, baina argaltasuna zuzenean kirolakin erlazionatzen dute. Bai. Gazteak dira, Mani Borja. Borjak dauka kooperatiba bateko partaide izateko itxura guztia. Hauetatik pinta gehiena daukena da. Borja usteet dela enpresaria. Kooperatiba informatikakin lotuta edo... Hola. Adina ere igual, balitzake enpresaria izateko eta ni uste 30 urte izango dituela. Naiz enpresaria. Horengo zuentzat, ez dakit, Haber, itxura badakaz. Bai, Zenbat urte urte askat, Hogeita bost. Bueno, Bueno, eta nor da enpresaria orduan? Badago? Bai, gila. bueno, karo, badauka taberna bat. 22 urterekin betea justo irek egin un taberna, 3 soziok, gera, hor jarraitzen dugu eta oso ondo eta konten. Jasone. Zergatik guapa da, no se, gorputzona dauke, horregatik. Ari eta Marian artean, esango nuke dagoela postua, niretzako. Ari, ontzen da guapa dela, Sin palabras. Nik Irune aukeratuko nuke. Bai, erakartzen dit. Begorputzan forma ere niri gustatzen zai pertsonalki orduan. Neska Jasone eta mutila Omel. Omel. Netzako iripar batek, transmititzeulako gehiena. Soltero daue. Soltero aldo. Nire bai. Bai, hau, denak. Ze nazkauten hau esatez, zein dan sexi eta zein ez, bere itxura batio prototipo ez delako jasatzen da denak. Txapo. Oidek eta azkeneko pertsona hori.